Irudi buruaz hitz egiteko eta zanean, zein buruaz? Eta aurten ateratako, baina aurten ateratako, ze liburu etaz, eta zaiak ere ingurun eta, bueno, zorgun, komentatu nahi dizuet, zarrera bezala, entzegu literario bidea, liburu hau, entzegu literario bat, zaiak erari buruz noski, zaiak era. Eta orduan, honek duen bukaeran, zirgalektio, Prustek egin zuen zailakera edo irakurketari duz. Eta orduan, nik gehitu nion, aurretik idatzita nionari, horregatik amigarren argitalpena da. Eta bertan, planteatzen da zer den ez zailakera, oro har, zailakera literarioa bezik. Eta bueno, zailakera literarioa funtzean zea da, hizkuntzaren bidez, gure esperientziak ezagura bihurtu. Orduan, horretarako hemen eskaintzen dudana da aukera bat saiakeraren gana, saiakera literarioen gana hurbiltzeko nola baiteko metodologi bat saiakerei eusteko eta saiakerak lan duan izateko. Eta honetan, oinarrituta aurten estendutako txillardegiri ere halako saiakera bat kaleratu izan dut duela gutxi, eta pentsatzen nuen interesgarri izan zitekela gona ekartzea hau laubazetan inguruan da monografiko delako, pentsatzen dut txillardegik merezi duela ere bai halako monografiko bat agian beste urte batean. Beste honekin osagarri izango den beste testu bat plazaratuko da Laister Egartz Euskal Idazleen Elkarteen aldizkarian, nun txillardegi saiakera gile moduan azaltzen duan. Eta bide batez, esan dezagun, txillardegik nire aguruz zerbait ekarri badin badugu euskal literaturara, hori da, saiakera gintza, baina saiakera literarioa.